Arratsaldeon astelen honetan urtea betetzen da Maite Idirin kantaria zendu zelan berehala omenaldi berezia Euskal Herriko kantuzaleak artistek gogoan baitute beti Maite Idirin aintzindaria. Boze derra zuen, biziki landua eta... Kantaria miresgarria. Maite Idirin, gure erriko altsor bat. Persona sanua eta sintsua. Eskolaren alde, eskolegian alde, taigabe bere bizi osoan hortan ibili da. Seriosa, langilea zen, biziki. Pasarazten zuen, zerbait. Maite biziki umorea bazuen. Bere kaja, bere kemena, musika ezagutarazteko. Hemen, emazte taldean txartu hain zin, Maitek bazuen bere baitan emazten askapenarako grina hori. Hori niz, kantatzen ginituen edo inbertzen independentzia ekonomikoa, politikoa eta erotikoa ere. Askatasuna, langileria, askatasuna. Lehenik hasi zen borroka kantuekin, 25 urtekin, Bizkaian bere herri ibiltzen zen, eskola berriaren alde, kantuz eta gero egun batez. Gudari bat odoletan zena laguntziagatik eta poliziak tirokatu zuena, horregatik ihes egin zuen Bizkaietik. Bermeoko arrantza untzi batetan hartu eta Baionaraino eta gero Baiona hartu zuen Pariseko bidea. Hasi da koroekin, gero hasi da bakarrik. Gero hartu da lirikan hor ikasten. L'ombre douce mon maître d'or. Aniz ibili da ikastolen alde, kantandiak egiten. Jan gure ardi, nun dira hemen. Ni xantza berezia ukan dut ere, ikusgarri bat egintzen garaian, 1985an, hortziken ikusgarria. Euskal Herria ez da puskatzen, nun ez gaituzten guztiak hiltzen. Eta hor, lan egin dugu elgarrekin. Eta horretzen naiz, biziki bazakientzen nahi zuen, biziki emplikatua eta aniz memento pasatu ginituen gara jartan elgarrekin. 1985an, Frankok eotu zituen 5 militante, Frantziako MLF, delako MLF-ak, antolatu zuen martxa bat mugaribuz. Kantatu zien, beraz, eta nik ikusten du, gu jarriak ginen, eta beraz xutik, eta kantatu zuen, nola eman, amaren etxea defendituko dut, hori zen, Gabriel Errestiren kantuaren lehen hitzak kambiatuta. Eta hori horretuko naiz beti. Zautu dugu, oazen gure lehen zuzendaria. Maite Idirin eta Seurki Presuna zintxoa eta biziki kantari ona. Ezagutu dugu ere kantu populuaretan ere historian zehar. Eta margarren eta markada hortan edo lehen hori baita ere Maite Idirin norbaitzen. Guretzat eta biziki ekarri daukugu eta persona sanua eta sintsua. Kantaria miresgarria, Maite Idirin batzuen botza eta maitean zuen gora, bere botza gora, eta boxatu gabe eta dene buruekin egiten zuen eta gaitzeko. Eta lehengo kantariak dira, Maite Idirin, Lourdes Siriondo, estitzu eta horiek hori dute piztu peskat eta zinez eta unkigarria. Kene maitia badute biegil
girua bazen kantatzea, baina kantaria kantuaren bitartez mesurari ziren. Anitz gauza, kantu berriak ekarri du, anitz gauza berezitasun bat ekarri du, kontzientzia hartzeko. Eskualdun bezala, garaian bazen ere Merzaldean izigarriko represioa. Orduan ez zen, emazte refugiatu hainitz, ez zautzen genituen gizon refugiatuen emazteak, baina refugiatu emazte hainitz ez zen, nik ez zautzen ditut bizpailu, eta hori ere zerbait egiten du. Zentzura, ez zen ere, han kantatzea, behar zuten eman beren hitzak zer ziren, eta hiltzupenak, eta jangotan debekatua, eta hola, Han, baina ala hemen ere, bertze modu batez, lan berbera izan da ere. Delako eskual kontzientziari buruz, zerbait berezi izan da. Biziki oroitzapen onak ditut, bereziki denbora batez lan egin baitut berekin. Bera Parisen zen, 1971, urte hartan, 353 emaztek izenpetu zuten agiri bat, nola ilortu zuten, erretu ilortuta ez abortatu, ilortu zuten eta beraz legiaren aintzinean obendun agertu ziren. Eta Maitek errantzaukun, nik ere izenpetu dut, eta errantzaukun egin batekin, Jokinek errandaut, Maite zuk ez duzu ilortu, ez dut ilortu, baina izenpetu dut, ale. Eta nintzen orduan, ale, pentsatu nien, sekuraia, ale, oai dela 50 urte, olako gauza baten egiteko. Maite idirin, gure erriko altxor bat, eta nire lehen urratxak Maiterekin, 6 urtekin lehen lotura egin nuen. Gero, elgarrekin ere, ibili gira, elgar muntatu zenean. Panuko karrikan zabal disketxean lan egiten zuen. Eta gero, gure irratian Pasemionen lan egiten nuenean, Maite heldu zen bere musika klasikoarekin, eta zen ordu bat musika klasikoarekin. Eta horroitzen naiz Maitek emaiten zituela xehetasunak, disketaz, artistetaz. Eta horretzen niz, Biarritzen, kasinoan, taleku ezagunetan ibiltzen zen. Gero bardin ibilida ere, Nafarroko erritipi batzuetan, Baxe Nafarroan badakit ahatsan eta hola, joaiten zela, baserritar doarzainen munduan ere, bardin kantatzen ziela, bi aldeak, edo zen lekutara joaiten zen. Maite oroitzapen goxo batekin dut, bere kaja, bere kemena, musika ezagutarazteko, pixka bat eginen begirada berezi batekin, ez da eskual munduan behar bada hain ezagunaten musika klasikoa, behinan pertsona bat zen ere, emazten favore, tekstu famatu hori, Etxeparrena prezeski kantatu zuen. Nik enuen biziki entzuna kantu hori. Eta gero ateatu du diska bat ere, diska bat osoa, Ahizpatasuna. Emakume, ahizpatasunaren aizea du. Dora beraz, 50 urte ahizpatasuna aipatzen zuen. Uai ez da, besteen zuten ere, naiz eta feminista talde aniz baden, Beti gogoan dut ere lehen kantu xapelketa egintzela Eiaralagen, Bernat Etxeparreren sort apaize izan zen tokian eta Maite Idirinek hori aurkeztu zuen, halako zorion handi batekin ikusten dut. Bazuen indar bat, bere baitan kemen bat, eta beti gauzak aitzinatzeko prest. Neri gelditzen zaut emazte azkar baten itxura,
Nahi zuen eskualerri hau salbatu ezakit, baina pixkat harri bat ekarri. Ez dira antzi behar. Maite diren, uste dut, pertsona baikor, esperantzaz bete bat ez dela ikusten dut, eta ez dugu antzi behar, beste hainiz ez dela, eta emazte bezala uste dut egin duela ere, egin narazi duela, urratz handi bat guziai. Urtea gaur beraz, Maite Idirin zendu zela, bere azken adierazpen publikoak Lourdes Iriondo kantariari buruzko dokumental batean bildu dituzte, emazte aintzindari hauei buruzko filma udaberrian plazaratuko dute.